Don Patuli! Zergatik desegin behar duzue Chill Mafia? Pues ja erran dugulako erran behar genuena eta ja dagoelako egina gure laborea, nik uste. Eta hori, eta bai, ni uste dut talde gide asko ja gaudela nahiko aspertuta proiektuaz, osea, igual hori, hasi ginenean ba geneukagun gauza asko esateko, baina hori, denbora pasataien uste dut, aspertu ginela rol hortaz, eta jazta, jagin dugu egin behar genuen, eta listo. Duela 3 urteko elkarrizketa hartan gogoan dut, esaten zenutela, eta gogoan geratu zitzaidan hiltzatuta polita iruditzen zaidalako. Zuena etzela musika talde soil bat, zuena lagun taldea zela, kuadrilla zela, eta sormen kolektibo bat zela. Orduan, galdera orain da, ezta? Musika talde bezala deseginen zarete, azken bira hoa amaituta, baina lagun taldeak eta batez ere sormen kolektiboak hor segitzen du? Bai. Osea, musika aldetik jarritzen dugu gure artean geratzen musika egiteko, eta nire ustez... Bueno, de hecho, hasi gara berriz geratzen behin utzita. Eta hasi gara berriz ere bai geratzen gure artean, ja, arratsaldeak pasatzeko eta hola, osea, nire gutxienez rollo sunerekin... Osea, nire partetik, gutxienez, rollo, jirak hasi ginenean, rollo, aidemak genituen rollo kontzertu bat ostiralean, jate Alicante, larun batean Bartzelonan, eta domingo Zaragozan. Ba, gero iristen zen astelen asteartea, astean zehar ez nintzen beraiekin, gertuko ni balko, Osea, zatik urrengo astean, egon behar nintzen berriz beraiekin. Así que, ni uste dut, osea, orain hasi garela berriz musika batera egiten, eta gure artean geratzen, arratsak pasatzeko. Ez ere gure artean sekula izan rollo talde bat izatea, eta birak egitea, eta holako movida, kontua da. Berbizkundiak petatu zuela, disko bezala, eta behin hortan, venga. Aurrekoan Pegio Arginaren lankideak Euskal Herria Irratian elkarrizketa egin zizuen, eta horretan Beñat zuk esan zenuen desegin zaretela, Chill Mafia desegin dela talde armatu bezala. Eta orduan, ari horretatik tiraka kontua da, autotunea ez duzuela entregatu, ez? Esan armekin geratu zaretela. Bueno, 110 bat bai. Hori, bai, orain. Jartzen dugu autotune pixko gutxiago, pasonar natural. Hori. Así que, bueno, unas pistolillas en la